Kontziente gera Uliako benetako altxorra ingurunea dela eta kanpotik ibiltzea dela. Orduan horretarako baditugu hainbat proposamen, esku horri moduan eskaintzen ditugunak. Alde batetik, badaukagu gida txiki bat bertako flora eta fauna jasotzen duena. Horrela bisitariak zerbait ikusten duenean aldu identifikatu. Horrekin lotuta baditugu ibilbide desberdinak. Alde batetik, ibilbide autogidatua famili giroan edo egitekoa dana, mapa batean ibilbidea proposatzen da eta badaude froga txikiak aurrekin edo erantzuten juteko. Badaukagu ere bai historiari buruzko ibilbidetxo bat, hemen Uliako gainan egiteko modukoa, hau da, motza da, ordu erdi, 3 ordu laurdenetan egin daitekena, eta informazio pixkat ematen du bertako historiari buruz. Gero badaukagu beste pixkat zabalagoa Uliako mendi osoa edo hartzen duena eta hainbat ibilbide proposatzen ditugu, nahiz eta beste milaka dauden. Baditugu ere orientazio zirkuitoak, hau azkeneko berrikuntza edo izango litzateke, eta bada mendira gerturatzeko beste modu bat, kirola eginez. Baditugu 3 mailatako zirkuito proposamenak, hasi berrientzat, maila ertaina eta ja pixkat zailago. Guretzat azkenean beste aitzaki bada Uliara etorri, Uliako txoko desberdinak ezagutu eta naturaz disfrutatzeko.